aurten bigarren urtea egiten degula. Iaz hasi ginen historia honekin, eta nolabait nahi genduen mai baten inguruan nolabaiteko laguntza bat ere eman, ez? Eta okurritu zitzaigun erau politia izan zitekela elkartetik aterata, eta nolabait helburu nagusia gobernuz kanpoko erakunde batei ematea, ez? Ia Zaporeak gobernuz kanpoko erakundeari eman genion atera gendun dirue, eta aurten Etiopia Utopia erakundea aukeratu dugu, ez? Iaz Juan Martin Deriujo etorri zen txotxirikera egitea, eta aurten gurekin Julen Lopetegi egingo da, futboleko selekzionadorea, eta ikusiko dugu hurrengo urtean zein lortu ahal dezakegun txotxirikera hori egiteko. Guretzako ere garrantzitsua da elkartean egiten ditugun aktibitateak kaleratzea, eta honetan ikusi dugun bezala, bazkideak etortzen dira familikokin edo lagunekin, baina kanpoko jendeak ere erantzuna oso ona izan da beraien partetikan, eta horrek asko pozten gaitu. Kasino elkartea guri laguntzea oso pozgarria da. Zergatik? Zergatik guk behar duguna da gizartean laguntza. Guk daukagu ohitura bat gure kosteak, gure estrukturako kosteak guk ordintzen dugu. Ez dut zergatik ganin behar proiektuk ez balin bedutzen izten proiektu hori notaz. Eta gaude han lanen, eta daukagu lana asko. Oraindik elkarte bat o fundazio bat oso gazte, daramagu 8 urte eta erdi, eta horlako jendean gizartean laguntza behar dugu. Prioridadea da han beti daude ura gabe. Ura asko daukate, hori asko egiten du uztailean, abuztuan eta irailean, baino ez daukate depositorik eta lakorik. Eta gu gaude konpontzen hangoko errekak. Zeraten oso askar pasatzen da, eta han ez da gelditzen. Eta hangoko lurra da oso porosoa, eta guk nahi deguna da han ura nola esaten da la kapa freatika hilo. Eta joan dan urten ere bai ibilizuten gaizki lurrale guzin, eta ara joaten ziren bere depositoa betetzea, bere zisterna betetzea. Gulan egiten dugu uran erasuntokin, osasunan erasuntokin eta hezkuntzarekin. Oso guztua, deitu ziren lehen osuak, Iñaki Lopetegik, eta esan zian zergatik antzan, eta dudik gabe guk bali madeu laguntzia ala egin behar dugu deporteko inguru jendeak, eta hemen gaude guztua. Tokila aparta da, oso politia, etxe ondoan, oso guztua gaude.